zehar onik igarotzeko eta betiko argiaren erreinura iristeko gai izan gaitezen. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Persiaz eta hitz ederraz, Jerusalem herria nolakoa izango den agertzen digu Isaias profetak. Jerusalenen berri hori gizadi osora zabaltzen da. Jaunaren argitan iluntasunaren katea utzirik berritua izango baita dena eta askatasunez beteak gizon emakume guztiak. Isaias profetaren liburutik. Jaiki zaitez Jerusalen argitu, badatorreta zure argia. Zure gainean ageri da jaunaren aintza. Begira, ilunpeak estalia du lurra, gau beltzak herriak. Zure gainean ordea, jauna agertuko da. Haren aintza zure gainean azalduko. Zure argia etorriko dira herriak. Zure egun sentidiz dirara erregeak. Jasoitzazu begiak zeure ingurura eta ikusi. Guztiak elkartu eta zugana datoz. Urrutitik datoz zure semeak. Besoetan dakartze zure alabak. Hori ikustean dizdiratzu jarriko zara. Bihotza zirraraz eta zabalduri dezula. Itsasoko aberastasunak zugana etorriko baitira. Eta nazioen ondasunak zuri ekarriko dizkizute. Gamelu taldeek estaliko zaituzte. Madiango eta Efako dromedarioek zabatik datoz guztiak. Urrea eta intzentzua dakartzatela. Eta jaunari gora eta gora diostela. Jaunak esana. Ikusi dute lurko garenek, gure jainkoa handiko garaipena. Ene jainko, emaiazu zeure zuzentasuna erregeari, zeure justizia erregearen semeari, gobernabeza zure herria justiziaz. Zure doakabeak zuzen bidez. Ikusi dute lurmuga denek, gure jainkoa handiko garaipena. Haren egunetan lorabedi justizia, ugaldu bakea, ilargia itzali arte. Izan bedi nagusi itsasotik itsasoraino. Lurraren bazter batetik besteraino. Ikusi dute lurmuga denek, Zure jainkoa handiko garaipena. San Paulo apostoluak Efesotarrei egindako gutunetik. Zenideok, jakingo dezuen oski, jainkoak bere onginaian zuen onerako eman didan eginkizuna. Goi agerpenez jakinarazi baitit, bere asmo eskutua. Salbamen asmo hau ezitzaien iraganeko gizaldiei jakinarazi. Orain ordea, espirituaren bidez, bere apostolu santuei eta profetei agertu die jainkoak. Eta hauxe da jainkoaren asmo eskutua. Berri oinarri esker, gentilak Kristo Jesusekin oinordekide direla. Harekin gorputz bat bera osatzen dutela. Eta agintzari beraren partaide direla. Jaunak esana. Errak zuri jauna. Aleluia,
Aleluya, aleluya, aleluya. Haren izarra ikusi dugu sortaldean, eta ura gurtzera gatoz. Aleluya, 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 aleluya. Jauna zuekin, Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Jesus Judeako Belenen jaio zen Herodes erregearen garaian. Aldi hartan, mago batzuk etorri ziren sortaldetik Jerusalemera, galdezka. Non da jaio berria den juduen erregea? Haren izarra ikusi dugu sortaldean eta ura gurtzera gatoz. Berri honekin larritu zen Herodes erregea eta Jerusalem osoa harekin batera. Orduan, apaizburuak eta legemaisuak bildurik, Mesias non jaiotzekoa zen galdetu zien. Haiek erantzun zioten, Judeako Belemen, honela idatzi baitzuen profetak. Eta zu, Judako Belem, ez zara ez Judako hirietan txikiena. Zugandik aterako bai da buruzagia nire herri Israelen erregea izango dena. Orduan, Herodesek magoei isilka dei eginik, izarra noiz agertu zitzaien jakin zuen zehatz. Ondoren, Belenera bidali zituen esanez, zoazte eta jakin arduraz aurraren berri, eta aurkitzean esadazue ni ere gurtzera joan nadin. Haiek, erregeari entzun ondoren joan egin ziren. Eta bat-batean, sortaldean ikusitako izarra aurretik jarri zitzaien aurra zegoen lekuaren gainean gelditu arte. Izarra ikusi zutenean, bere aldiko poza hartu zuten. Etxean zarturik aurra ikusi zuten Maria bere amarekin eta uzpesturik gurtu egin zuten. Ondoren, beren kutxak irekita erregaluak eskaini zizkioten, urrea, intzentzua eta mirra. Gero, Herodesengana ez itzultzeko albistea ametzetan harturik, beste bide batetik itzuli ziren beren lurraldera. Jaunak esana. Epifania festa ospatzen dugu gaur, tradizionalki erregeen festa, eta egun honetan ospatzen duguna da Jesusen agerkundea edo manifestazioa mundu guztiari. Ez bakarrik Israel herriari, baizik eta gentilei, hau da, mago hoietan errepresentatzen dira, Israel herria ez ziren guztiei. Beraz, Jesus agertzen zaigu guztion salbatzaile, mundu guztiaren, gizaki guztien salbatzaile. Artzainak, eingeruari entzunez izan bat ziren Israel herriaren lehendabiziko notizia jaso zutenak Jesus gurtzera juteko, gaur ikusten ditugu maguak izar bati jarraituz nola heltzen diren Jesus aurra gurtzera, Jesus aurraren gana. Beraz, guretzat, gaur ere izar hori da evangelioa. Evangelioak gaur egun, gure mundu guztiarentzat, gu ere hor gaude, guretzat, evangelioa da izar hori Jesusengana garamatzana, Jesusengana eramaten gaituena, bera gurtzeko, bera ezagutzeko gure errege gure salbatzaile bezala. Beraz, jo dezagun gaurko evangeliora. Gaurko evangelioak magoak Belenera etorri zireneko kontakizuna dakarkigu, eta bertan gure bizitzarako argibide praktiko batzuk ikasiko ditugu.
Jesusen jaiotzaren iragarpenaren notizio horren aurrean, gaurko evangelioan, 3 erreakzio desberdin agertzen dira. Magoena, Herodesena eta apaizena. Bi, dudarikan gabe erreakzio negatiboak, eta bata positiboa. Hasi gaitezen erreakzio negatibo edo guretzat modelu ez direnak izan behar. Lehendabiziko Herodes agertzen zaigu. Herodesek notizia jakin bezain laster nervioso jartzen da, astoratu egiten da. Apaizak eta doktoreak biltzen ditu, baino ez egia jakiteko, baizik eta engainupean bere plana egiteko. Asmori agertzera ematen du magoei azkenean esaten dienean. Zue joan zaitezte aurra bilatzen dezuenean etorri neri abisatu ni jun nadin baita. Eta dudarikan gabe berak etzu nahi aurrura gurtzera jutea, baizik hiltzera jutea. Beraz, berak nahi duena da bere plan hori aurrera eraman. Herodesek beraz bere aukera aurrez egina dauka eta hori errepresentatzen du. Jainkoaren nahiaren eta beraren nahiaren artean, berak argi eta garbi dauka, eta bere aukera da bere nahia egitea momentu guztietan. Hori bilatzen du. Eta pertsona hori errepresentatzen du Herodesek. Ez du jangoikoaren ganako gorrotoa edo horrelako sentimenturik ere manifestatzen, zaiolako inporta hori ere. Azken finean, berak ikusten duen bakarra bere bizitzan da bere probetxua egitea, bere interesak aurrera eramatea. Eta bere egoera aldatu dezakeen edozer ikusten baldin badu horren kontra dijoa. Eta esan diotenean judutarren erregea jaio dela, horrek ikusten du bere etzai bat dela eta beraren kontra joan beharra daukala. Segurazki ere pentsatuko zuen bere egin beharra egiten ari zela, bere erregetza, bere leinua, nazioaren ongia defenditzen ari zela. Are gehiago, ondoren aur errugabeak hilko ditu, aurrura hiltzeko nahi hortan. Aur inozenteak hilko ditu, Belenen herrikoak eta ingurukoak, eta dudarikan gabe pentsatuko zuen baita ere horrekin guztien ona bilatzen ari zela. Hori gertatu izan da historian zehar ere diktadorea askok egin duten erabili duten jokaera. Justifikatu halako ekintza edo genozidioak pentsatuz guztien ona bilatzen ari direla. Beraz, konturatu behar gea gure munduan gaur ere Herodes asko dagoela. Eta jakin behar ditugu identifikatzen. Herodes horiek zer nahi dute? Beren probetxua, beren interesa, eta edo zer erabiltzen dute hori lortzeko. Eta gaur dudarikan gabe hori aurrera eramaten dute, ez Herodesen garaian bezala hango kortean, baizik eta despatxuetan, toki importanteetan, legeak eginez adibidez, hor daukagu abortuaren legea, gaur egun, eta datuak oso argia dira, gaur egun ere, abortuaren inguruan. OMSek esaten ditun datuetan, esaten du, urtean zehar 42 milioi abortu izan direla, 42 milioi aur hil direla abortuaren bitartez, eta dela beraz, lehendabiziko era hiltzeko jendea. Hau da, hori izan dela lehendabiziko motiboa jendea hiltzeko. Gero izan dira beste 58 milioi hildako urtean zehar, baino 42 milioi izan dira abortuak. Adibidez, numero bat jakitzeko, COVID-aren ondoren aurten 3,5 milioi hil dira.
Aldiz, atera ditzagun gure kalkuloak, abortuaren ondorioz hil direnak. Beraz, Herodes horiek jakin behar ditugu identifikatzen gure egun hauetan ere. Hoientzat Epifania jainkoaren manifestazio nahikorik ez dago. Itxutuak daude, ez dute ikusten, ikusi nahi ez dutelako. Dudarikan gabe baita ere, graziaren mirari bate bakarrik, eta zorionez ere, halakoak ere existitzen dira, desegin dezakete berekoikeria eta harrokeria horren koraza hori. Baino, joan gaitezen, bigarren pertsonaietara, nik uste horiek, igual gure bizitza praktikorako interesanteagoak izango dira. Apaizen jarrera ikusi dezagun gaurko evangelioan. Herodesek eta magoek Mesias non jaio behar den galdetzen die, apaiz buruei eta lege maisuei. Eta hauek erantzuten dute enbarazurikan egin gabe, esaten dute, Judeako Belenen profetak hala idatzi zuelako, eta zu Belen Judeako lurraldeetan, etzera Judeako herririk txikiena, zugandik aterako bai da nere herriko hartzaina izango den buruzagi bat. Badakite apaizek eta lege maisuek nun jaio den Mesias. Bestei ere erakusteko moduan daude, baino ez dira mugitzen. Ez dute ezer egiten. Ez dira Belenera joaten korrika. Espero zitekeen bezala Mesiasen etorreraren zain zegoen Israel herria eta beraiezian beraien buru eta ejemplu izan behar zirenak. Aldiz, beren etxean, Jerusalen hirian, eroso gelditzen dira, ezer egin gabe. Errepideetan dauden seinaleen antzera jokatzen dute. Seinalizatu, baino geldi. Hemen, dudarikan gabe, gure artean zabaldua egon daitekeen jarrera simbolizatu daiteke. Ondo dakigu zer esan nahi duen Jesusen atzetik joatea, Jesusen jarraitzaile izatea, eta behar izan ez gero badakigu baita ere bestei azaltzen, zer egin behar duten, baino geuri ausardia eta erradikaltasun positibo hori falta zaigu guzti hori egiteko. Eta guzti hau ez dago bakarrik apaizontzat esan da baita. Baizik eta kristau guztiontzat, ze Vatikano bigarrenak argi eta garbi esaten du, bataiatu guztiok Jesusen jarraitzaile izatera deituak gaudela. Beraz, guzti hau gu guztiontzat da, kristau bataiatu guztiontzat. Eta horrek pentsatzera bultzatu beharko ginduzke. Apaiz buruek eta lege maisuek bazekiten beraz, Jesus Belenen zegoela eta han jaioa zela. Judeako hiririk txikienean. Guk ere, aldiz, badakigu, Jesus gaur nun dagoen. Pobreetan, apaletan, sufritzen duten pertsonetan, jaiogabeko ume hoietan, bakardadean dauden gaixoetan. Baino, joan gaitezen azkenik festa honen protagonista diren magoen gana. Zer erakusten ditugute magoek, eta dudarikan gabe haue dira guretzat ejemplu egun honetan. Ez dute hitzez irakasten, eginekin baizik, ez esaten dutenarekin, egiten dutenarekin baizik. Jainkoa eta jainkoak egiten duen bezala, beraien bizitza esperientzian agertzera ematen zaie, eskura zituzten baliabideak erabiliz jainkoa agertzera ematen zaie, zerua aztertzeko zuten gaitasun hortan, beraiek izar bat ikusten dute, irakurtzen dute izarraren esanaia, eta berehala denborari galdu gabe bidean jartzen dira. Segurtasun guztiak utzirik, dudarikan gabe, beraien jendearen segurtasuna, beraien etxeek eta beraien inguruak ematen zien segurtasuna utzi eta bidean jartzen dira. Eta sinpleki esaten dute,
aparteko ezer eginez balute bezala. Bere izarra ateratzen ikusi dugu eta gurtzera gatoz. Ikusi dugu eta gatoz. Eta hitz hauetan hemen ematen zaigu dudarikan gabe mago hauek ematen digute irakatzirik handiena guretzat ere bai. Ikusi dugu eta gatoz. Ikusi dugu eta gatoz. Hau da, deskubritu dugu eta bagoaz. Hau da kristau bizitza, hau da izan behar dena baita ere gure jarrera. Egia ikusi dugu eta egiten dugu. Ez gea jartzen pentsatzen, ze komplikazio izango ditugu, bestela azkenean ezer ez dugu egingo. Eta hau erakusten digute mago hauek. Badakite, bidaiak bere arriskuak izango dituela, baina ez dia jartzen banan kalkulatzen zer gertatuko zaien. Bestela dudarikan gabe ez ziren bidera aterako. Beraz, gure bizitzako sekretua da, Jainkoaren inspirazio bat izan ezkero, egin. Ez gelditu esanez, baino egiten baldin badut igual zerbait gertatuko zait. Hori ez da Jainkoarena. Askotan, ikusten ditugu gure inguruan gure beharrak. Pertsona bat sufritzen dagoela, beharrean dagoela, eta esaten dugu, bueno, eta nik egiten diodanakin horrekin zer lortuko dugu ba, ez dute zer lortzen. Egin dezala nire baino gaitasun gehiago daukanak, edo diru gehiago daukanak, edo botere gehiago daukanak. Berak egin dezala. Hori eskusa da. Guk geure inspirazioa izan bardin badegu laguntzeko, ikusi baldin badegu egin dezagula. Eta denok egiten baldin badegu, denon egintzekin, dudarikan gabe gauza asko aldatuko ditugu. Eta esaten zaigu magoetaz, joan zinenean adoratu egin zuten haurtxoa. Gurtu egin zuten haurtxoa. Eta horrekin ze adierazten dute, gurtze horrekin, adoratze horrekin, mago haiek oso ongi zekiten zertzen gurtzea edo adoratzea. Beraiek, zetozten herrialdeetan, gurtzea edo adoratzea egiten zitzaien bakarrik subiranoei, hau da, pertsona importantenei. Zen erarik handiena pertsonari beren errespetua eta maitasuna agertzeko. Eta beraz, magoak Jesus haurtxoa gurtzerakoan, adoratzerakoan agertzera ematen dute Jesus haurtxoura dela Jainkoa. Hor agertzen zaigu evangelioan beraz, Jesusen ganako lehendabiziko bere jainkotasunaren manifestazioa, errekonozimentu implizitua eta argia. Guk ere, Jesus adoratzen dugu, Jainkoa adoratzen dugu bakarrik. Ama Berjina adibidez ez dugu adoratzen, gurtu egiten dugu, debozioz maite dugu, baino adoratu, gurtu bakarrik Jainkoa egiten dugu, hirutasun santua, pertsona bakoitza, baino Ama Berjina eta santuak bakarrik gurtu edo debozioz maite ditugu. Magoak beraz hori egiten dute eta guk ere, dudarikan gabe, badaukagu orainak aukera, Jainkoa gurtzeko. Nun Eukaristian, hor daukagu aukera guk ere magoen antzera, Beleneko portalean Mariaren oinetan Jesus haurtxoa gurtu zuten bezala, guk ere orain Eukaristian Jesus gurtzeko aukera daukagu, gero gure bihotzean baita ere gurtzeko aukera daukagu. Eta esaten zaigu bukaeran evangelio hortan, magoak beste bide batetik bueltatu ziran. Eta horrek zer esan nahi du, Jainkoarekin aurkitzen geranean gauzak aldatu egiten direla. Ezin geralaia bueltatu etorri geran bezala, edo etorri geran bidetikan. Hau da, evangelioak eta Jainkoaren hitzak gure bihotza aldatu behar duela, gure jarrerak aldatu behar dituela, gure jokatzeko erak aldatu behar dituela, gure bizitza aldatu behar duela. Beraz, gaurko evangelioan agertzen zaizkigun hiru jarrera hauetan
galdetu behar diogu gure buruari, zeinen jarrera nahi dugu gure bizitzan. Ze azken finean, jarrera hauek bizitza guztirako jarrera da. Eta hori galdetu behar diogu. Datutxo badago, magoetaz esaten da, bidean jarri zirenean, pozez bete zirela. Eta dudarikan gabe, jainkoarekin aurkitzeak eta bere nahia egiteak gure bihotza pozez betetzen du. Gu sentitzen degunean behar baten aurrean zerbait ematea eta bihozabalak izatea, eta hori egiten baldin badegu horrek postu egin behar gaitu. Poza eman behar digu. Naiz da sakrifizio bat izan, baino postu egin behar gaitu. Eta pozikan ez baldin badigu ematen, ez da jainkoaren inspirazioa. Zerbait ematen baldin badugu ongi gelditzearren, edo gure kontzientzia lasaitzearren, eta ez baldin badigu pozik ematen, hori ez da jainkoaren nahia. Jainkoaren nahia da, gure bihotzean sentitzen dugun zerbait, eta egiten dugunean, berehala, posten gaituenean. Eta bukatzen dut, baita ere magu haiek joan zirenean, ez ziren joan beraien bizitzan gero altxorrura, jaso zuten altxorrura gordetzeko, baizik eta Jesus jaso zutenaren testigu izateko. Baguk ere hemendik ateratzen geranean, Jesus gurtzen dugu, orain gurtzen dugu Eukaristian, horrek eraman behar gaitu, hemendik kanpora, jainkoaren testigu izatera. Hemen jaso dugunaren testigu izatera. Hala izan dadila. Eta aitortu dezagun gure sinismena. Sinisten dut. Sinisten dut jangoiko aita algustidun zerulurren egilea. Sinisten dut haren seme bakar Jesukristo gure jauna. Espiritu Santuaren egite sortu eta Andre Maria Virginiagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jeitsi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jangoiko aita algustidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handi biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Sinisten dut. Zenideok egin diezaiogun otoitz jainkoari egun honetan agertu bai die nazio guztiei bere indarra, herri guztiei salbamena eta guri bere aintzaren argi dizdiratzua. Elizaren alde, Kristoren gandik datorren argiarekin gizaki guztiak ilunetatik aska ditzan, guztiak gogo berotuz, evangelioaren indarra gailendu dadin munduko ezin guztien artean, eska dezaiogun jaunari. Aintza Jesus zuri beti, zuzara gure argi. Herrialde ezberdinetan jaio berria diren kristau elkarteen alde. Beren gaztetasuna eta sendotasuna indare maile gerta dadin Eliza osoarentzat, eska dezaiogun jaunari. Aintza Jesus zuri beti, zuzara gure argi. Evangelioaren argia ezagutu ez duten herrien alde, eta baita Kristo ezagutu arren beren bidetik aldendu diren guztien alde.
denak iritsi daitezen Kristo jauna dela aitortzera eta egiazko jainko bezala gurtzera. Aintza Jesus zuri beti, zuzara gure argi. Kristoren benetako argia ezagutu dugunok, egiazko fedean sendoturik, gero eta leialago bizi gaitezen evangelioko irakaspenetan. Eska dezaiogun jaunari. Aintza Jesus zuri beti, zuzara gure argi. Entzun gure otoitzak jainko algustidun eta betierekoa eta egizu zure semea ezagutu eta herri guztien errege eta jaun gurtu dugunok, argiaren seme alaba bezala bizirik, Kristoren dizdira aleraz dezagula gizarteko eta munduko bazter guztietara. Errege bizi bai da gizaldi eta gizaldietan. Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu orain ekarri dizugun ogi hau lurraren indarrak eta gizona lana sortua. Egingo zaigu biziaren ogi. Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu orain ekarri dizugun ardo hau, mahatzondoaren indarrak eta gizona lana sortua. Egingo zaigu betiko zorionaren edari. Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Onartu jauna, zure seme bakarraren agerkundea eta lehenengo gentilak irakarri izana ospatzeko eskaintzen dizkizugun opari gaiak. Egizu izan daitezela zure gorezpenerako eta betiko gure salbamenerako. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Gora bilotzak. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nonai eta beti guzuri eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu, jangoiko algustidun beti ereko horri. Kristogan dagoen gure salbamenaren misterioa gaur agertu duzu, herrialde guztiei argi egiteko, zure semea gure izate hilkorrean agerturik berriztatu egin gaituzu haren jainkozko argi iezkorraz. Horregaitik aingeru eta goiaingeruekin, ahalmen nagusitza eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu, santua, diren guztien jainko jauna, zerulurrak beterik dauzka, zure dizdirak. Osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osana
Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogila hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, ez ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta. Tunberri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, haudegua berriona. Horregaitik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Jose Ignacio gure gotzainarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak eta hildako guztiak ere. Aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkiguarren gu guztio betiko bizia iritsi dezagun, Angoikoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldurgabe kanta dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegu ezkero, ez gaitzen zuteldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik emaigu zupakea gure egunotan,
Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea usten dizuet, nere pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta ez zure pekatuei, eta zure gogoaden bezala emaio zu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzerak izaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, hangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna, hangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna, hangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua. Hona hemen, hangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak, mai ontara deituak. Jauna, ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baina ezazu izbat eta sendatuko naiz. Aurre eder baten bila gabiltza zoratze, da izarrak esan digu galdetzeko hemen. Hangoikoaren herri maite Jerusalen, esain zaiguzula Jesus nu jaio den, hangoikoaren herri maite Jerusalen, ez
Egin dezagun otoitz. Janari santu honekin bizi berriturik otoitz egiten dizugu jaun errukitsua, zure zuzentasun izarrak argitu ditzala beti gure gogo bihotzak, eta zu aitortzea izan dadila gure oparia. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Eta bedinkapen nagusia jasotzen dugu orain, eta esan bedinkapenaren ostean, abestiarekin Jesus gurtuko dugula, Jesus haurtxoa gurtzera emango izuet, eta gerturatuz, holako gestu batekin gurtzen dugu Jesus. Eta egun ederra izan dezazuela, egun zoriontzu bat opa dizuet baita ere. Jauna zuekin. Ilunpetatik bere argi miragarrira deitu zaituzten jainkoak isur dezala zuen gainera beren bedinkapena eta sendo zaitzatela sinismenean, itxaropenean eta goi maitasunean, gaurko egunez munduari ilunpeetan argi dizdiratzu agertu zitzaion Kristok egin zaitzatela bere jarraitzaile eta zuen anai arrebentzat argi, magoek izarra gidari Kristoren bila ibili ondoren poza handiz aurkitu zuten bezala, eman diezaizuela zuei ere jainkoak mundu honetako ibilaldiaren ondoren argitik argi den Kristoren gana iristea? Bedenka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean. Zatozte Kristaua, bihotza posturi, zatozte guzti, Belenera. Aiodan gure, Jesus ikustera, jauna gurtu deza, jauna gurtu dezagun, jauna gurtu dezagun, auspesturi. Jesus ikustera.